Praktikatan egin behar duzen zirkuito txau da ariketa txau egin behar dut. Operazionala. Berrelikadura positibo honekin, hau da, histeresi batekin, eta VI-ren sarrera hause. Eta eskatzen digute, irudikatzea. VO eta V+, ere bai. Grafikoki, VO eta V+. Konparadore bezala dago, berrelikadura negatiborik ez badago, irteeran edo V-sat edo minus V-sat. Hoi fijo. Orduan VO aritu behar da, eta gora eta bera. Baina noiz egin beharko dugu aldaketa. Berrelikadurarik ez badago, ikusi duzue, hau zerotik pasatzen denean. Eta konfigurazio honetan, positiboa denean negatibo, hemen izango zen minus V-sat, hemen V-sat. Baina eski orain dago konparatzen bi mailarekin. Ikusi beharko duzu histeresia, operazionala dagoe konparatzen bi mailaz berdinekin. Alde bat, osea, denbora bat batekin, gero beste bat bestekin. Bie batera ez, dago konparatzen. Edo balio batekin edo bestekin. Kalkulatu ditzagun bi balio horiek. Hau tensio zatitzaile bada, honek ez daukan aginik. Kalkulatu behar ditut V+en balioak, hau denean maximoa edo minimoa. Bakarrik jakiteko ze balio diren. V+ izan behar da, positibo, negatibo, bi balioak horrelaxe jarriko ditut, V-sat, zati hauen batura, intensitatea bider azpiko resistentzia. Eta hau elikatuta baldin badago 15 voltiokin, horrelaxe esan digute ariketan, laborategiko operazionala dela, TL08 bat, berazetasuna 13,5 ingurukoa, hau kalkulatzen badute resistentzia bintzat, hau ateratzen da, plus-minus 1,05 voltio. Osea, zer egin gabe, zer jakin gabe, ikusi dezakegu, konparadorea dagoela bi balioiekin konparatzen. Ez dakigu noiz, horren grafikan sartu behar ditut. VI dagoenean minus lau artean, jarri behar dut hemen 1,05, suposatu dezagun hau dela, eta minus 1,05. Hemen? Joder. Kito. Laxen. Eta laxen. Piskat, haunditxo egin dute bat hori, baina argi hau ikusteko. Eta orain hasi gaitezen analisia egin dugun bezala. Goratzen duzu analisia egin dugu, jarri behar dut VI oso negatiboa. Hau da, jarri behar dut VI bi balio hauek baino asko zen negatiboa. -4. Kasuntan, -4. Da, bi balio horiek baino negatiboa. Osea, konparadorea egon daiteke konparatzen -1 edo batekin. Gauza da, bi kasutan, hau hori baino negatiboa baldin bada, hau altuago da. Hau baldin bada -1 izan dare, hau altuagoa. Beraz, irteera, -4 denean, irteera izan behar da positibo. Hau altuago delako. Hau edo, altuago delako. Hemen txe. Horrela aztertuta, konturatzen gea, konparatzen dagola positiboarekin. Hau denean V-sat, 13,5, izan behar da, bat. Orduan, egoera horretan dago konparatzen honekin. 1,05ekin. VI gora doan bitartean, V-sat. VI gora doan bitartean, noraino? Onutzaino. Hemendik etorri garenean, onutzaino elegatu dira. Ez dugu aldaketarik egin, onutzaino. Orduan, onutzaino, V-sat. Hortik pasatzen diran VI, aldatzen da. Minus V-sat. Eta orain egongo ginen hemen, oso positiboa denean. Hemen. Eta orain, aldaketa hau egin dugunean, konparazio aldaketa pasatu da orain bestera. Hontza. Orduan, VI, hemendik aurrera, VI maila hau ailegatu arte, ez da aldatu behar. Hemen txe. Begira, gora doanean aldatu da hemen. Beheraka doanean hemen. Hoize da histeresia, denboran ikusita. Ikusten dute? Gora doanean aldatu da batean,
Eta behera doanean aldatu da minus batean. Eta hor mantendu behar da, berriz, honutzaino. Gora, hor, behera, hemen. Gora, hemen. Behera, hemen. Eta orduen seinalea, hor laxe da. Hor laxe izango zen. Horretxegatik egin dut ondixo, argixo ikusteko. Eta hor laxe. Eta orain, goraka honutzaino, horrela utziko dut. Ikusten da ez, bai. Ariketan ere eskatzen digute tensio hau irudikatzea. Baina gogoratu, hau tensio zatitzaile bada, eta hau altua denean bat, hau bajoa denean minus bat. Hau da. V esatek finkatzen du V+, tensio zatitzaile bat. Hau altua denean V+ bat. Sarrera bajoa denean, hau bajoa. Beraz, horren forma hau izango zen. Ia laborategian ikusten dugun hau. Hau izango zen V+. V+ eta VO. Histeresiarekin. Horren ez aldazten puntu batean edo minus batean, baizik eta goraka batean, eta beraka minus batean. Temperatura aldatzen den bezala, 24an itzali, eta 20an piztu. Osa, tarte bat daukagu hor. Arrazia daukat. Exacto, muy bien, eskerrik asko. Osa, ondo esan dut, ez? Ondo esan dut, baina gero marraztu dut gaizki. Hoi da, dabil mailatan. Hemen eta hemen. Eskerrik asko. Milo esker. Gainera grabatuta hor gelditzen da gaizki eginda betirako. Hoi da, minus V esan daukagunean, bi resistentzia horiekin, hemen minus bat, ez dauka zentzurik minus lau izatea. Honek ez dauka erlaziorik sarrerarekin. Edki? Eta orain bai, hau adibide bezala, praktikan egin behar duna, orain bueltatu daitezen gure proiektura. Piztu dezagun argia, abiadura 120 kilometrotik gora daukagunean. Igual, hau utziko dut. Hau ezabatu dut, zirkuit, hau. Hau xe, bai. Grafika utziko dut, rato gaitxo. Ariketa, gure proiektua edo, ariketa, bai, ariketa. Behar du argia piztea, hori baino altuago daukagunean abiadura. Bale, gure proiektuan hartu behar dugu sensorearen arraziri, bueno. Barkatu. Hartu behar dugu gure sensorearen irakurketa egokitzapen osoa egin ondoren. VS3 uste dut esan dizuela. Igual gaur VS bezala esan dizuet. VS3 arte. Osa egokitzapen hori VS daukagunean, hartu behar dugu seinale hori. VS. Konparatzen duguna erreferentziarekin, errore seinalea ateratzeko, demagun VS daukagula hor, sartzen dela erreferentziarekin. Orden, honen eskala zan 0,80 milivoltio kilometrotuko bakoitzeko. Hauxe, eskala horretan, hau da 3,6 voltio. Orden, tensio hau baino altuago aldin bada, zerbait egin beharko dugu, piztu beharko dugu zerbait. Konparatu dezagun VS hori, demagune VS daukagula horre hor, eta hartzen dugu, orduan hartzen dugu. Eta konparatu behar dugu 3,6 voltiorekin. VS altuago baldin bada, abiadura handiago delako. Eta txikiago baldin bada, txikiago. 3,6 voltioz ditugu. Lortu ditzagun gure proiektuan 3,6 voltio beti bezala tensio zatitzaile batekin. VCC, dala 15 voltio.
Eta hemen nahi dugu 3,6 voltio. Bale, ordene jarritzagun 10 kilomio voltio bakoitzeko, jarritzagun hemen 36, eta orduen hemen 114, ez? Adibidez. Bai. Mikroamperrekin gabiltza. Eta orduen hemen 3,6 voltio. Eta konparatu ezagun 3,6 voltio honekin. Hau egin dugun aldiro, beti jarri dizuet hemen buffer bat. Zen honen ondoren, gero kentzaile bat genuen, resistentzia batzuk. Begira, orain, 3,6 voltio horiek konparatu beharko ditugu horrelaxe, operazionalaren sarrera honekin zuzenean. Honen impedantzia infinito denez, hemen bufferra azta behar. Bale, hori ere, apuntatu dezakezuen nahi baduzue. Konparadore bezala. Listo, ea dukagu hemen informazio digitala. V argia, ditu dio, V-LED, bai. V-LED. Zuk ikusten dut hemengo tentsioa izan behar dela gure abiadura 120 km/h baino altuago denean, eta izan behar dela -V esat bajoago denean. Orden, informazio digital hori erabil behar dugu, pizteko LED bat. Pizteko LED bat. Haren, ojo kuidago hemen, zeren, hau erratxa da, egin duzue, badakizue, baina azten zaizue badakizuela. LED bat piztea behar dut, hau denean 15. Pues ya está, jarri dezagun hemen. Hau ez kopiatu, Bueno, nahi baduzu, bai, ez dakit. Jarri dezagun hemen LED bat, resistentzia batekin konfiguratuta, hau denean 13 voltio, hemen LED izateko 20 miliamper. Ez, egoena hauxe da, behar duguna. Teorikoki, hau posible izango zen. 15 ken bi zati R, 20 miliamper diseinatzen dugu R. Ba ez jauna. Operazional hau oso osagai elegantia da, baina bere mugak zituen, gogoratzen badituzue, bere ubesat, eta irterako intensitatea iazpio diseinatzerakoan eta beti mantendu beharko genuen 4 miliamper azpitik. Operazionala, zuzenean ezin du erabili LED bat pizteko. Zer beharko genuke? Egin dituzuen beste konfigurazio batzuk. Zer beharko genuke? Behar dugu LEDa polarizatuta egotea horrelaxe, R batekin, hau VCC, elikatuta, 15 voltiokin. Bateriak eman beharko dizkio honek behar dituen LED 20 miliamper. Eta balio hau eta hau erabili behar dugu irekitzeko edo itxatzeko hau. Erabili behar du hemen gure BJT transistorea. RB, RC, eta egin genituen ariketak etengailu bezala funtzionatzen transistorea hau zen, egoera hauxe. Nik esaten ditzen hemen, bagabiltza erabiltzen txartel bat gehienez ematezakela hau. Ez genekien, zer izan zitzaken, zer izan daiteken txartel hori, kasunetan bai. Operazional bat baldin bada, intensitate txikiak ditu hemen. Hauek erabili behar ditugu hau kontrolatzeko, eta LEDa pizteko edo itxatzeko. Hau diseinatzen zuen jakinko zenukete, eta proiektuan egin behar duzue. Diseinatu beharko dugu hau asetuta dagoenean intensitate hori izateko. Hori zati beta bider 3 egiten genuen, hau diseinatzerakoan, eta listo. Beharko genuke BJT transistore bipolar horiek babestea, diodo normal bat egin hemen, hau denean -13 ez erretzeko transistorea. Zen honek base igorle tensio maksimo inbersoa zen -5, uste dut. -13 jartzen badiogu erreko zen. Orden babesten dugu honekin -0 zazpizateko. Transistore ariketa, eta badaukagu hemen argi hau piztuta, gure kotxearen abiadura denean 120. Venga, orduen, fabrikatzen dugu hau, eta badakizu zer gertatu behar zaigun. Autopistatik bagazi, 120. Jartzen dugu reguladorea jartzen dugu 120, eta honek egiten duena da,
120 ailegatzen denean argia piztu. Gero igual, aldapa bat dago eta eskata bedura joitzi eta itzali. Piztu eta itzali, piztu eta itzali. Baldin magabitza hor 120 inguruan, argi hori egon daiteke pipi. Bero gailoarekin gertatuko zen bezala. 20 gradotan, baldin badukagu muga, berotzen du 20. Itzaltzen da, bela setiozten da. Ozteagatik pizten da. Arituko zen, tik-tak, kontinua, beti pizten eta itzaltzen. Horregatik jartzen dira, bi konparazio. Zan beharren, konparazio bakar bat, jartzen dira bi konparazio. 20 gradotan jartzen badugu, igotzen da 22, eta berriz pizten da, 18. Itzali. Mekanikoki gauzak gehiago irauteko eta ez aritzeko hor klik. Hori ere proiektuan ikusi izan ez, oso didaktikoa da. Orduan, hau, ondo dago ideia bezala, baina konparazio diseinatzerakoan egin behar duguna da hoxe. Piztu behar dugu, argia, 125 kilometro orduko, piztu. Eta gilitu behar da piztuta, 115 arte. Ez egoteko hor, klik. Horrela, 120 joten bagea, pues itzalita egongo da. Uste dut, bai, azpitik bat zean, 125 ailegatzen geran pizten da, eta hor geratzen da piztuta, 115 jeitsi arte. Bale, hau zen hor lase. Hau xe diseinatu behar dut, orain ariketa bezala. Hau ondo dago, baina ez da praktikoa, histeresia behar dugu. Histeresi bat behar dugu. Hau behar dugu. Hau xe behar dugu. Orain egin duguna da, 120. Abiadura, hortik pasatzen denean, pizten dugu argia, ez? Hau egiten dugu. Hau da honek egiten duena. Baina, arazoiek izan behar ditugunez, konparazioa histeresi batekin egin behar dugu. 120 hemen 125, 115. Hauxe, konparazio hau nahi dut egitea, nahi dut diseinatzea. 120. Gure sensorea dabil irakurtzen abiadura linealki. 30 kilometro, 30 milivoltio kilometro duko bakoitzeko. Hemen, UBS hau horren garrantzitsua dena, puntu horretan, abiadura denean 120, izan behar ditugu 3,6 voltio. 120. Eta 5 kilometro orduko hauek, hemen ditugu 5 kilometro orduko, plus eta hemen minus 5 kilometro orduko, kalkulatu behar ditut tentsio bezala jazen bat den. Hemen histeresia da, 120 erdian, 5 kilometro orduko arutza, 5 kilometro orduko arutza. Tentsio bezala irakurri behar dut. 3,6 voltio, baina ikus kalkulatu behar dut 5 kilometro orduko ze zabaleran tentsioan. 5 kilometro orduko bider, 30 milivoltio kilometro orduko bakoitzeko. Hauxe, ei. Bider, 5. Igual, zema da hori. 5, bider 0,03. Joder, 0,15 voltio. Histeresia, tensio bezala, 3,6 eta arutza 3,75 voltio eta azpira 3,45 voltio. Zabalera delako 0,15 voltio. Histeresia osoa 0,3. Osa, 10 kilometro orduko. Tentsio bezala, nire eskalan.
Hori da behar dudana. Ezabatu ezaketau? Hor geratuko zaizu, grabatuta. Hori ere abantaila da, Zabalera da 10 km orduko. 0,3 voltio. Hau behar dugu diseinatzea. Eta begira, gure eskalan kalkulatu dugu 0,3. 0,3. Ubesat, 13,5. Badakiguna. Eta erresistentzia hauek guk aukeratzen ditugu. Hemen, hau izateko 0,15 edo eta minus 0,15. Tensio zatitzaile bat berriz. Orduen diseinatu ezagun. Minus. Plus. Hemendik VI, etorriko zan. Hemendik VO. Eta bi hauek diseinatu beharko ditugu. Hemen hau denean 13,5, hemen 0,15 voltio izateko. R1, R2. Bale, nik egiten dudana da. Orain, VO da 13,5. Hau denean positibo, 13,5. Voltio bakoitzeko 10 hartzen baldin baditut. Voltio bakoitzeko 10, hau da, zer badau? 1,5K, ez? 1,5K. Hau baldin bada, 1,5K. Eta hau baldin bada, 125. Ken hori, 123,5K. Osa, banabit zatiten, 13,5 voltio, 125 kilomiotan. 0,5 izateko, proporzionalki. Tensio zatitzaile bat. 0,5 voltio izateko hemen, positibo de negatibo dena. Osa, histeresia, gure abiaduran, konparadorea, hau lortzeko horrela izan berko da. Problema. VS konektatzen badegu histeresiontara, guk nahi dugu histeresia izatea hemen. Eta histeresionek egiten du histeresia hemen, zeroan. Hemen egiten du. Bueno, igual hau ez marraztu ez. Osa, hemen. Oraindik honek ez digu balio. Diseinatu dugu zabalera, baina honek ematen digu histeresia zeroan. Nola? Zer egin dezakegu? Hau baldin bada 3,6 baino gehiago, zerbait. 3,6 baino gutxiago, zerbait. Osa, 3,6 hori bihurkutu beharko dugu zeroan. Seinalea. 0 baino altuago baldin bada, abiadura altuagoa. Kentzaile bat. VS-ri egiten badiot minus 3,6, kenketa bat. Honi egiten badiot kenketa bat. Bloke bezala, bai. Kentzaile bat. Eta hemen lortzen baldin badut 3,6 voltio. Resistentzia berdinak baldin badira. Banabil egiten VS, kenau. 3,6 voltio baldin baditugu hemen 0. 3,6 baino gehiago, 0tik gora. Abiadura, 3,6 voltio baino gutxiago baldin bada, 120 baino gutxiago, hau ja negatibo. Osea, zentratu dugu zeroan sinalea. Hau izango zen VS, baina zeroan. Eta orden, honi histeresia aplikatu beharko digu. Beraz, histeresia bat diseinatu beharko dugunean, zabalera histeresiak ematen digu, baina seinalea ekarri beharko dugun utza. VI egin beharko digu minus VRF edo erdiko balio hori, minus VR, kasu honetan dela minus 3,6 voltio. Kentzailearekin. Bale, ordene, histeresia daukagunean, bi seinaleak beharko ditugu. Hemen 3,6 voltio lortzeko, pues betikoa. 36, 114, K,
hau 15 voltio, eta hemen, resistibo, hemen buferra berdugu. Hemen bai. Hemen buferra. Ordene, hasieran marraztu dizuen zirkuito potolo horretan, VS hartzen baduzue, eta hau marrazten baduzue, argia ere, hemen argia jartzen baduzue, BJT transistorenarekin, argia ere piztu behar zaizue histeresi horrekin 120 pasatzen garen, 125, 115. Hemen histeresia zen, hemen da. Abiadura bezala, esan nahia da hau, 120 kilometro orduko plus minus 5 kilometro orduko, eta hemen histeresia da, 0an plus minus 5 voltio. Eta esan nahia berdina. 120 kilometro orduko plus minus 5 kilometro orduko. Baina beste eskala batean. Bueno, eta azkeneko atala, eta ere berga, gara izaten berga. Ondo eta berga. 10 gutxitako ointxe honekin bukatzen dut eta. Bale, gauza hauek hasieran, pues, pilatzen zaizkizue, batzuk ulertu beste batzuk ez, proiektuarekin, partzialekin, ikasterakoan eta tuturtzak eta hor egiten, pues, bazoazte gero gauzak ulertzen. Hau, orain jarri bat izte dana, rollo ondiena hausia izan behar da. Eskate intuizioa, hau nahiko intuitua da. Abiadura, kentzen duzu, 120 eta egiten duzu histeresia plus minus 5. Vale. Badago konfigurazio bat zirkuito bezala, egiteko guzti hau, kentzailea gehi histeresia, osea, hau da bloke hau kentzaile bat, eta gero honi histeresia, zorlaix izango zen, diseinu bezala, bloke bat berak bakarrik egiten duena, da, histeresi desplazatua. Histeresia, baina desplazatua guk nahi dugun tokian jartzeko. Simpleago, operazional bakar batekin, baina iturri batekin ez dakin, proiektuan ez duguna erabili behar, baina konzeptu bezala hau izango zen. Histeresia, edozein puntuan izateko, 20 gradotan, 120 kilometro orduko, 0 jarri beharrean, jarri gabe, kentzaile batekin, hauxe, desplazatua. Eta analizia egingo dut, ariketa bezala hor geratzeko. Beti bezala. VI, hemen. VI, eta hemen bi resistentziak, eta iturri bat. Joden, gauza orain arte nik esaten dizut, iturri horiek ezintu batera proiektuan. Hemen beharko genuke iturri zehatz bat horri izatea. R bat. R bi, eta hau oinutza konektatuta. Eta honi VA daukazu hor teorian, VA. VA bezala. Zirkuitoa baztertu behar dut. Alo bestia, ez dakit. Eta aztertu behar dut konparadore bezala. Histeresia aztertu dudan bezala. Ikusten dut berrelikadura negatiborik ez dagoela. Beraz, VO da edo hau, edo hau. Eta beste kasuan egin duan bezala, hau finkatuta dago, VA. Kalkulatu behar dut V+. V+. Kalkulatu behar dut. Demagun, VO dala positibo. Hau dela V esat, eta kalkulatu behar dut balio, V+. Venga, intensitatea jarri behar dut horrexe. Berdina, hemendik ezin delako jen. Eta hor duene V+. Ja, honen maila egin behar dut.
V plus da VA, VA gehi hemen erortzen dena. Hau da, V plus da VA, hau da, lo bestea, hemen ez dago ez ere didaktikorik. VA gehi. Intensitate hau zen bada. V sat ken VA, zati hauen batura, oza, intensitate hori da hori, V sat. Itxoin, bai, jarriko dut, V sat ken VA. Eta V sat igual VS dituko dut, ez, V sat. Ken VA, zati R bat gehi R bi, intensitatea bider R bi. V plus da, tensio hau gehi hemen erortzen dena. Tensio diferentzia zati resistentzia, ez ba? Eta bene jarri behar dut, R bat gehi R bi, faktor komun, ia. Ia zer geratzen den, orduen hau zati bat, egin behar dut VA gehi R bat gehi R bi, gehi guzti hau bakarrik ez, satken VA. Berdin. Eta orain, VA. VR bat, VR bi. Hemen minus VR bi. Osake, hau honekin badua, ez? Orduan geratu behar da. VA, bider, R bat, zati, R bat gehi R bi, VA-aren aldetik, V sat, geratu bezaigu, bider R bi goian, zazpian, R bat gehi R bi. Hau nutzen nahi nuen nahi legatzea. Hau da. Minus, kieto. Bai ez? Bai, hori da, bai. Eta, aztertzen badute zirkuitua VO denean minus V sat, ez dudala egin behar, geratu behar zaigu, berdin, hau, ken V sat, zati R bi, zati R bat, gehi R bi. Honutzen nahi nuen nahi legatzea. Kalkula ditut puntu honen balioa, hau denean V sat eta denean minus V sat. Eta begiratza zer? Dago. Puntu honetan gehi zerbait, eta puntu horretan ken zerbait. Hori grafikoki jartzen badegu, zirkuito horren erantzuna, VI, dago orain VI, konparatzen bi maila hauekin. Eta bi maila hauek non daude? Lehen uzan bat positibo negatibo, orain ez maila hau dago. Honi VRF ditu behar diot. VRF. Dala honen berdina. Orain, konparatzen ditu bi maila daude. Hemen, VRF. Gehi hau. Demagun hau dela H. Eta hau da minus H. US. H alde batera, eta minus H bestera. Gehi H, minus H. Bi maila hauekin dago konparatzen. Eta aztertzen badegu sarrerak eta irterak hemen egin duen bezala, VO, atera behar zaigu, horrelaxe. Bai, ez da, itxun, oso negatiboa denean, ai, alderantziz. Hau alderantziz egin dut. Hau oso negatiboa denean, hau daiteke bi maila horietan, txikiago da, beraz hau txikiago baldin bada, positibo irtera hau. Eta egon behar da, konparatzen, hau positibo baldin bada, egon behar da, konparatzen, honekin. Horentxe bai. Horlaxe, V sat, eta minus V sat. Irterako maila aldatzerakoan, konparazio mailaren jarri behar izango hemen orain. Osa, salto hau egiten duenean, konparazio maila saltatu behar dugu hemen. Beraz, hasten bagia orain hemendik jeisten, ez da aldatu behar, hemendik pasatu arte.
histeresia daukagu. Nola diseinatu dezakegu hau gure ariketan? Nola diseinatu dezakegu hau gure abiaduraren ariketan? Beharko genuke VRF 3,6 voltio izatea. Eta behar dugu H zabalera izatea 0,5 voltio. Osea, hau jarraitzen dugu izaten. V esat, bider RB zati R bat, RB. Eta hor adibidez, ez 0,5. Segundu bat, hau. Hemendik aukeratuko genituzke. Hau, eman da, RB eta R bat, emateko 0,5. Eta gero, VRF izan berko zen 3,6 voltio, baina gure diseinu berrian orain VRF da, hau, VA behar dugu diseinatzea. VRF da hori da, VA, bider R bat, zarki R bat, RB. Hauek finkatzen dugu hemen histeresiaren zabalerarekin, eta gero VA hori, diseinu berri horretan, histeresia izateko justu hemen, VA hori izan berko zen, hemendik bakandutakoa. VRF da 3,6, hau kalkulatu dugu histeresiaren diseinuarekin, eta VA aterako genuke hemendik. Eta hemen egin ditut kalkulo batzuk, baina ez nago ziur. 3,6, 0,5. Esan bi hori ez da gizet gatik ateratzen zaidan. Bolaxe. Bale, uste duk aizki egin ditu dela. Horra aterako genituzke eta harik eta bezala geratzen zaizue. Bale. Eta, bueno, bukatu behar dugu buruan.